Egunon, ni Nerea naiz eta gaur Kleopatra liburua eskainiko dizuet. Liburu honen idazlea Jon Arretxe da eta lehenengo orri hauetan agertzen diren marrazkien egilea Cristina Fernández da. Historia hau Gasteizen gertatzen da duela urte gutxi batzuk eta Simon Artabe da protagonista. Detektibe pribatu bat da, beraz egun batean gutun bat bidaltzen diote. Gutun horretan kasu bat proposatzen diote, mandeuli urdin baliotsu bat aurkitzea. 500 eurozko bi billete daude sobrean, beraz pentsa ezazue zenbat diru jasoko duen mandeuli urdina aurkitzen baldin badu. Hori dela eta Simonek abenturan sartzea erabakitzen du, baina ez du bakarrik egiten, ze laguntzaile bat dauka, Etxebe. Liburu hau oso entretenegarria da, ze misterioz beteta dago. Alde batetik mandeuli urdinaren kasua dago, eta bestetik irakurri beharko duzue jakiteko. Egia esan da Kleopatraren izenburua ez dauka inolako zentzurik hasieran. Beraz, izenburuaren esanaia jakin nahi baldin baduzue, irakurri liburua. Alxe bezain simple, bakarrik 145 orri ditu, eta oso azkar irakurriko dituzue. Beraz, joan zaitezte liburua irakurtzera. Bueno, hori dena esan da, espero dut bideoaz gozatu izana, eta liburua irakurtzen duzuenean gozatzea. Agur!